Eskerrik asko hurbiltzeagatik, bai? Azkenean jende mordoska bat elkartu gara hemen eta ba guretzako pozgarria da asnarketarako, sentsibilizaziorako eskaintzen ditugun gune hauetan, ba partaideak ikustea, herritarrak ikustea, gurasoak ikustea eta ba hoize da gaurko helburua. Lehenengo hasiko da naitz egiten Maite Goñi Izmendi da, lehenengoan dagoena iskinean. Maite da Mondragon Unibertsitateko irakaslea, teknopedagogia eta kompetentzia digitalaren esparruan, eta eskatu dioguna Maiteri pixka bat, 15 minutuko saiotxo batean, ez da asko ere, baina da pixka bat beste ikuspuntu hori, ez? Gu bagabiltza, ba, mugikorrak ze kalte, edo ze gauza txarrak, eta egiten dituzte, baina beste ikuspuntu positibo bat, edo pixka lantzeko, ba, teknologia berrien baliagarritasuna, bai hezkuntza, bea hezkuntza mundukoa dalako, baina baita, bueno, ba, nola erabili beharko genuke modu egoki batean mugikorra, ez? Nere ondoan dagoena, Eneko Llora Juria, Eneko irakaslea da, Urruñako San Frantxez Xabier Eskolako irakaslea da, eta horretaz aparte, 10 egunez pantailak utzi, horrela izena duen talde eta ekimen bateko kidea da, eta pixkat eskatu nahi duguna, eskatu dioguna gaur azaltzea da hori, ez pixkat, bai, paraleko egoera aprobetxatuz Urruñan danez irakasle kontatzeko, eta beste ekimentxo hori ere, ba, badira urteak funtzionatzen duna, martxan dagoela, nondi datorrez, zergatik, zeintzuzian kezka horiek, hori kontatzeko eskatuko diogu Enek hori. Eta azkena Miren Ros izango da, Miren Ros ezitzailea, formatzailea da, bidelagun proiektuaren sortzailea, eta esan dizueten Zarautzen dagoen, beraien izena da guk aukera guk 16 taldea, eta pixka da guraso ikuspuntutik edo ere kontatzeko, bueno, zeintzu dian beraien kezkak, zergatik sortzen da talde hori, oze helbururekin, eta... Europak esaten du, gure kompetentzien artean, bada kompetentzia matematikoa eta beste hainbat 8 diragakoak, eta horietako bat ja aspalditik kompetentzia digitalaren garapena da. Gero, bueltatzen bali magia edo tortzen bali magia pixka gertuxiago, eta gertuxiago da Euskal Kurrikulumera. Euskal Kurrikulumek ere, kurrikulumak adierazten du, baze importantea dan komunikatzea digitalki, eta gero beste esparru batean, ba, IKT-ak, informazio eta komunikazio teknologiak erabiltzea, ba, ikaskuntza irakaskuntza prozesuak hobetzeko eta bestelako kontuetarako. Orduan, hori nahi nuen lehenik eta behin aipatu, ba, testu inguratzeko gaia, ez? Orduan, gure seme-alabek, gure ikaslek, zer jaso beharko luketen ikastetxean gero arazorik ez egoteko, ze kezka hoien arazo guztia dator, ez bakarrik ikastetxean, etxean ere bai, dator ba, erabilera ez egoki batetik. Beste alderdi bat jorratu beharko genukena, eta baita horrezten detena, eta teknologiak izugarrizko aukerak ematen ditunak da, edukien sorkuntzan. Egunero ikusten dugu, ba, zei aiotasuna duten, batez ere gazteek, ba, gaiuekin, ba, bideoak sortzen eta horrelako kontuak. Ba, hori, eramaten bali madugu eskolara, zabaltzen dizkigu irakasleoi izugarrizko atepila eta baita ikaslei, ez? Ba, informazioa beste modu batea adierazteko modua, aurkezpenak gaur egungo medioetara egokitzea, irakaslek ikaskuntza prozesuak hobetzeko aukera anitzak ematen ditu teknologiak. Ikasleak seme-alabak ohituta egon behar dira horrelako medioetara eta hizkuntza mota horretara ere, pixkat audiovisualak eta kontuan hartuta, bakero beharko dutelako eta beharko dutelako egunero. Eta ez dut gehiegi luzatu nahi, baina bai beste esparru garrantzitsu bat eta horrutzi nahiko nukena ere da, eta kompetentzia digitalaren markoak hori espreski aipatzen du da segurtasunaren arloa. Eta hori da benetan landu beharko litzatekena. Ez teknologia erabili behar dan, ez ze onurak ematen dituen. Bai, Urruñako San Frantxez Xabier Eskolan erakasle naiz, lehen mailan, eta badu orain 10 egunez pantailak utzi erronka eskolan eramaten dugula. Eta ora, gaur jatxean batez ere hori buruz azalpen batzu manen dizkizuet. Galdetu didate ze behaketa egiten genuen erakasle gisa eskolan,
Bon, labur bilduz, beste eskola guzietan, iparaldean, egualdean pentsatzen gauza bera izaten dela, ikusten genuen, ikusten dugu, publizitatearen, marketinaren, eta telebistan edo pantailetan begiratzen diren mankizunen eragina egunero, izan jantzietan, jantzien markak, edo telebistan ikusitakoen jostailuetan, edo eskolako pusketan, arkatzak, boligrafoiek, denak, zakoak, jostetak, ere, modak izaten dira, laster zabaltzen direnak eta laster joaten direnak, elkarrizketetan ere ikusten da, aurren arteko ajeretan ikusten da telebistaren eta pantailen eragina. Ikustena ere aurren irudimena eta sorkuntzan badela ere eragina bereziki aurrek marrazkiak egiten dituztelarik edo testuak idazten dituztelarik, hor agertzen dira panteletan ikustako pertsonaia hainitz. Zein datu kliniko adierazten dituzten osasun publikoaren ardura duten erakundeak, adibidez. Ordan, aipatuko ditugu adibidez frantsesez ANSES edo Segurtasun eta Ingurumen Agentzia Nazionalarenak, Santé Publique France, osasun, frantziako osasun publikoa, edo munduko osasun erakundea, edo frantziako kardiologia federazioa, edo bizimodu sedentarioaren eta jarduera fisikoaren behatoki nazionala. Datu, eskabat gaitzak ateratzen ditut hemen, baina horren parrean berdugu pentsatu eskabat denbora guzi hori. Horrek aixi pantaila aintzinean pasatzen duten denbora guzi hori. Hortarako gu heldu gira hamar egunez pantaila kutzi proiekturat, hori asmatu zuen Jacques Broder Quebeceko kirol erakasle batek, zendu dena meluruzki abenduan COVID-arekin. Ura militantea izan da, hogeita hamabost urtez, aktivista baketsua zen, partidu bat bezala aurkeztua zaie, joko bat bezala, edo balentria olimpiko bat bezala. Desafi hori oso zaila baita, eta indar desberdineko bitalde aurrez aurre egongo dira, bata pantailaren aurrean, bestea atzean. Pantailaren aurrean ikasleen taldea da, pantailako denboraren eskututako kostua ezagutzen ez duten kontsumitzaile afizionatuek osatua, eta pantailen atzean aixialdiko eta publizitateko milaka profesional barkatu, elburu komun batekin aur gehiago pantailaren aurrean erakartzea eta mantentzea luzeago eta maizago. Profesionalak ordaintzen dira, ikasleak ez, nola irabazi kirol guzietan bezala entrenatuz eta elkarri lagunduz, zer irabazteko aixaldiko eta publizitateko profesional horiek baino, burumuin indartsuagoa besterik ez. Beraz, bukatzeko ganen dut, aurrei eta nerabei erronkari aurre egiteko ahalmena eskaini nahi dieten guraso eta irakasleek, ahaleginak batzeko erabakia hartzen duten edozein tokitan antola daitekela desafi hori. Ni hori, Sarautzetik nator, gure aukera gukamasei, eta gu ez gaude mugikorren kontra, ez da teknologiaren kontra, gaude erabilpen oker baten kontra. Eta uste deu, gaur egun helduok ez degula erabilpen egoki bat iten orokortasunean. Orduan nola demontre, erakutziko dizkio gure semalebei erabilpen egoki bat egiten. Hor da honetzako gakua. Guraso eskola baten, ba, gai honi heldu genion, mugikorrak, teknologia, pantailak, eta, ostras, esan genduen, bost friki elkartu ginen, hemen hasi dakat taldeko partaidea, etorri zaigu gor konpainia itera. Bost friki elkartu ginen, esan duen, zeo zerrin behar dakau gai honekin, bai? Konturatu ginen mugikorra erosteko aitzaki o argumento nagusinetako bat zala, eske beste lagunek ere badutelako, esten dire semea da ba, azken izatea nahi, o bakarrik gelitzea nahi, orduan goazen arrazoi horri heltzera. Eta, eldu dide zeigun fundamentuak, eh? Da nola iten deu? Ba, ideia oso simplia da, elkartu gurasoak eta esan zer dute zaizue ikasturte honetan espadgo mugikorrik erosten. Halaxe, ideia simplia dirudi ez da? Berez, galdetzen dugunean, norbaitek nahi dio berez emea da beri mugikorra erostia?
jendia normalean estu nahi estu inorrek nahi. Orduan, gure taldean izena, gure aukera guk 16 da? Ez gira etxeetan, ez dugu kontrolatzen lan, noiz tabletak piztuak diren, eta gero konfinamendua ere izan da, eta gero jakin behar da, badirela, baditugula nahi bauzu aurkariak, hastean nahi batutakoak, hor beren lana da. Ekimenak, abiez, oso lagungarriak izan itezke hori kontzientziazioa, bada pixka entzutenen itzenen, gogoratorri zai pixka, euskaraldiarena, ba, kontzientziazioa, amarreguneko kanpaina, egiten dira gauza, gero, agian hasi bat ere itzen da, baino normalean, ba, ez da izaten hori igual soluzioa. Nik gehiago ikusten dut, olako maiaz maiako zer eukibarko luketen ondo estrategia baten barruan pentsatuta, irtera profil bat maiakatuta, DBH-eraino zer, beste hori ze, ez da, askotan egi olakotan sortzen zaidan zalantza da, 15-16 urte bitartean, pantailari gabe, karo, esparrua ere oso ondo bereizi behar da, aisialdia zari garen, eta lau orduari zaren, aisian eta beste zer, eta intelektualki ekarpenik egingo ez dizun zerbaitetan, edo erabiltzen ari zaren, ba, helburu didaktiko batekin, edo bestelakoetan. Eta ez dugu zalantzan jartzen, ba, bukatzen dutenen DBH edo etapa bat edo urrengoan, zer kompetentzia izan beharko luketen, eta nola garatu beharko litzateken hori, maiaz maia. Ba, kasu honetan gauza bera da, eta horregatik hasi naiz esaten hasieratik Europak hori aurre ikusten duela, eta gero marko oso badagola horren, nik oso azaletik azaldu dizuet, baina bai irakaslearen kompetentzia digitalaren markoa garatuta dago, ikaskuntza irakaskuntza prozesuen hobekuntza teknologiaren bidez ere maila esparru askotakoa izan diteke. Izan diteke teknologia erabiltza bakar-bakarrik lehen paperean egiten zan berbera egiteko. Orduan horre berez, erabili teknologia edo erabili, berdintxu da. Orduan askotan ere iruditzen zaigu ez, erabiltzen ari teknologia, eta ez dakitzen, baina agian ezkea ahi emate, erabilera goki bat, izan barko luke erabilera bat, ba, teknologiari gabe egin ezin ez diren gauzak, eta helburu didaktikoak beti ere lortzeko ez. Hor klabea da teknopedagogia lotzea. Hameka urte arte, azkenean, egin ditugu formakuntzak, erusi ditugu tresnak, baditugu pantailak klaseetan, eta ez dut uste hain gaztetan, hain beste pedagogia, zuke patzen duzun bezala, azkenean segitzen dugu gauza berdina egiten, eta ez dut hain beste ikusten ze ekarpen baden, aur hain gaztentzat. Erabilera hori arautu egin behar dela, oza, adidez, gela baten barruan, esaten badin bada, erabilera bat eman behar zaiola, ba, erabilera hori eman behar zaiola, eta gero gorte egin behar dira, eta hori naturaltasunez, ba, askotan, ba, apaletan jartzen diran bezala ordenagailuak, ba, guain, ba, ariketa egin behar duelako, guain ez dakizat. Orduan, zertatzen da, askotan nola erabiltzen dan, opari bezala eta hori ematen du, ja hartzen dezunen eskutan inberraukezula ez dakizat. Eta ez, naturaltasun, beste naturaltasun batekin erabili beharko genuke, baina hori hezkuntzaren barruan dago. Gauzatxo bat. Bai, bota. Nik, eske, naturaltasunakin entzuten dizutenean, ni jartzen ez gurasoan paperan, eta badaki zer gertatzen den gure txikiek kronbukakin etxekuran ekiten dituztenean. Irekita dazkabela, ez dakizen baleio, YouTubeko bideo bat, hangautzeko beste bat, orduan, guraso bezala, eske, ezin eskua da hori kontrolatzea. Lehen osaten genduan, ba, etxekurana dazka, eta zein berdezu idaz lan bat, eta hemen guk ikusten genduan, zein zan etxeko lana. Oin, ordena gailo erekitzen dute, eta guraso bezala ez dakau tresnak hori kudeatzeko, ez? Eta oinela gutxi psikologo bat entzun nion, gaur egun gure gaztiek online iten dituzten etxeko lan hoiek, diala Portaventuran etxeko lanak iten jartzia bezala. Gurasoek ez dituzte tresnak, badituzte tresnak, badaude tresnak, adiera etxeko ordenagailuan ikastetxetakoan zein orrialdetan sar zaitezken, zeintzuenetan ez, programa kontrol parentala edo gurasoen kontrola hobetzeko programak daude, osea, esan ere estrategia pila bat daude txiki txikitatik mugikor bat edo gurasoen mugikorra hartzen duten unetik ere hori konfigura liteke bai etxeko ordenagailua bai hemengoa ez hartzeko teorian eta ba, pixka bat
aukera ezberdinak eta badaudela eta esplikatzen eta horrela, baina gero bagu guraso bezala eta praktikan azkenean ikusten deguna, ez? Eta ikusten deguna da, pues, kalean umeak, etengabe, mugikorrekin, ez dakiz zer, bueno, pixka bat, panorama agian beltzagoa, edo, ez? Eta bai irutzen zaitela, adibidez, ba, Mirenek eta dakotena, ba, dinamika hori dala pixka bat praktikara eramatea, ez, ba, gurasoen artean paktuak, edo kompromisoak, edo pixka bat ekintzaileagoa bezala, ez?